Bueno, a ver, Marieta, ¿dónde están los go? Alde batetik. Kamiseta eta prakak erosi ditugula. Kamisetaren balioa. Hasieran markatagoana X mutu ziren eta prakenak €1. Hori dana kostaten zen €70. Hau da, X gehi €70 izan behar. Baina ez dugu ordaindu horren beste. Ze berapenak egon dira eta kamiseta euki dau €18ko deskuentua eta prakak €22 euki. Orduan, kamisetak balio izan duena, gogoratu, deskuento egiterakoan bidertu behar dugula. Balioa bider bat ken 0,1 hori. Hau da, 0,2x. Eta prakak, bider, bat ken 0,2, hau da, 0,18i. Orduan, orain duguna, izan da, deskuento egin ondoren, geratu da, 0,2x, 0,18i, berdin, ba, 45,72. Hau da, sistema. Sistema honetan, bigarren ekuazioan, bi zifra martara agertzen direnez, nire ustez komodoen adala, bider eun egitea, eta rondez agertzen dira zifra martarrak. Eta, engot berriro kopia, eta bat, eta bestia izango zen. Arago eta biekiz, gehi, bi, berdin, bosmila bosten, da, iru eta bat. Bueno, ze metodo erabili hemen? Ba, ordezketa metodo adibidez. I askatuko dugu, eta okagu. Iru eta mar, ken, ekiz. Markatuko dugu, gero, etorteko ona kalkulatzeko i. Orain, ordezten dugu, beko ekuazioa. Eta geratzen da. Laro eta bi ekiz, gehi. Iru eta mazortzi. Bider i, izan iru eta marken ekiz, berdin, bos mila bosteon, iru eta mari. Garatuko dugu zedana. Bos mila lerron da iruro gehi, ken, iru eta mazortzi ekiz, berdin, bos mila bosteon, Largo eta bi, ken, moten dabe, lau ekiz, eta berdin, bos mila bosteon da iruro eta bi, ken, bos mila lerron da iruro gehi. Hau da, lau ekiz, geratzen dira, egun da mabi. Ekiza, geratzen da, egun da mabi. Zati lau, hau da, hogeita zortzi euro. Horren, behin jakin da zenbadan kapizitaren balioa, prakenak, zago da, iberdin, hau, ken, hogeita zortzi. Berrogeita hamabi euro.